Bale, ea... Bale, zuzenean agola gertzen zait, ea ondo entzuten den, ze gero beti arazoak dauzkat, soinuarekin, eta... Hauekin jarraituko dugu. A ber, momentu bat. Bai, ondo entzuten da. Hau hemen, utziko dut. Ados. Eta, hemen utzi nuen, eta honekin jarraituko dut. Bale, justo sartu nahi zenean, esan dio batak besteari, leioak vigilatuko ditut, edo, ordun Egia da, kotxe asko daudela, hemen, eta horrek ez dit oso rollo onik ematen. A ber, zerbait hartu daiteken, edo... Zuaitzan ezin nahi zigo, ez? Jakiteko. Bale, hemen dikan ezago zer, horrera izango da, eta listo. Besterik gabe. Autobusikik ikusten. Mila esker, arpidetzaren gatik, Xabi. Mila esker. Hori. Ez da lehendabizikoa, hasi nintzen jolasten 6 ordu, edo, ez, 7 ordu, 6 ordu tapiko daramat. Eta utzi nuen, aspaldiko partez, ordun nago pixka bat galduta berriro, eta hala ere oso urduri jartzen naiz. Ze, historia oso polita da, oso ona da, baina oso urduri jartzen naiz. Ordun da, bueno. Lobo. Ah, lobos. Entiendo. Sí, tiene sentido. Vale, ea mapan... Vale, oiek egin genituen. Fedra Gate hor egon gara eta joan bar gara Wolfen gana, ez? Ez dakit. Ez dakit. Hori, alase da, ez. Ez dakit. Ideiarik ez. Vale, hortikan joan naiteke. Printzipioz. Baina, bai. Eta horrek ere urduri jartzena, osea, azkenean, bueno, neri bete gustatzen zaiten, nahiago dut jolastea inoiz jolastu gabe. Ja, Joel, zen izena? No sé qué hacer. Ez zela bere aitarena, baina... No podemos pasar por encima. Bai, gainetik, hori imaginatzen nuen. Baina da hango aldetikan. Eta kriston pena eman zidan. Osea, kriston pena. Baina, bueno. Horrelakoa da bizitza. Baina ez dut oso ondo ulertzen ezer. Claro, lehen da bizikoa pasatu nuen. Ese infectado está saltando la valla. Así que podemos entrar por ahí. ¿No deberíamos oír tiros o algo? No sé qué está pasando. Ai, ez esan hori. Osea, a ver. Ja urduri jarri naiz. Joko honetan, salto egin dezakete... Kaixo arkakuso mila eskerra idaren gatik, Bale, ja urduri jarri naiz. Kaixo, txakrak, zer moduz. Zalditeria, norbait, kaixo. Kaixo denoi. A ber, ja urduri jarri naiz. Eta gainera urduri jartzen nahi zenean, ateratzen zait hori irribarre tontoa, edo ez dakit. A ber, lehen dabiz ikuskuseatu nahi dut guztia, mesedez. Beharrezkoa daukat, tentsioak entzeko edo ez dakit. Zertarako ez dakit, baina beharrezkoa daukat. Ondo urduri, oraintxe bertan urduri. No lo sé.
Ba, ez dut uste... Animoate, ja. A ber, noten artean... Txoin, mapa, non gaude? Bai, gero disfrutatzen dut, Osea, benetan gero esaten dut, ba, kriston jokua. Baina, Eighth Avenue, ez? Eighth Avenue, ea notan... Ez, hau ezen. Vale. Don't worry, ta. Mapa es. Anima código de puertas, puntos de control. Ea... No, para esta no lo tengo. Ez, justo hori esan behar nuen. Ez daukat, ez. Vale, ba, ez daukagu besterik, salto egin behar dut. Bai, daukat aktibatuta piztena, ze bestenaz galtzen naiz. Osea, joaten zait. Eta listo. Eta horrelakoa naiz. Venga, ba. Ez, makurtu. Jo, ez ditut ez da kontrolak gogoratzen, Konturatu zareten bezala? A ber. Ui, bale. Nola zen... Ai! Nola zen entzuteko? Bale, a ber. Ah, bale. Ba, hortikan sartu da, Hortik sartu da, Ba, nik ez dut inorri ikusten. Igual lasei joan naiteke. Gero, beti berdina esaten dut. Igual lasei joan naiteke. Eta gero... Bueno, belarra altuetatik joaten baldin bagara, ez ziguten ikusten, ez da... Ui. Mira, zenbat daude hor. Ai. Barkatu. Eske justo etorri dira zerbait galdetzera. Ea hurbiltzen den. Jo! Aize tentsioa! Ai. Bale. Ez dakit non jarri. Eske ez dut... linterna. Linterna ikusten dute? Bale, behar dut sigilon egitea, Eta sigilo ez da nere puntua. Vale. Ez, hauek ikusten dute. Osea, justo akatu dudana ikus dezake. Beste batzuk itxuak dira. Baina batzuk ez.
Testingurua egia da luzea da. Bueno, horrela murriztuta bezala apokalipsis zombi moduko zerbait gertatu da. Eta claro, badaude kutsatuta daudenak eta beste batzuk ez. Bizitzen ari gara nola komuna batean, bale? Beste pertsona batzuekin, eta ari gara maparen rastreoa egiten, suministroak eta horrelakoak bilatzeko. Gure aita, baina benetako aita ez zen akatu zuten, eta neska honek protagonista hauetako zombi batek oska egin zion, baina ez zuen kutsatu. Eta, claro, txikitxoa zenean horren inguruan nahi zuten zentro batera bidali, eta orain gaur bigarren partean bere hori aita zena akatu dute, ze gu gaude komuna batean, baina badaude beste talde batzuk oso lagun onak ez direnak, naiz eta kutsatutak ez egon. Bai, gainera, lehendabizikoa egia da oso urduri jartzen naizela hauekin, zombiekin, baina historioa oso ona da. A ber, arma nahi dut aldatu. Ez dut ikusten nola mugitzen diren. Ez dakit koktel molotov bat bota, eta horrela... Bai, eta soinua, bueno, neri osurduri jartzen didate, horrela hitz egiten dutenak. Osea, ez dutenak ikusten. Kaka, nola zen? Ele bat. Ai, kaka. Barkatu orain, kontxo, ez nuela ikusten. Eske hori da arazoa, ez ditudala kontrolak gogoratzen. Orduan, hau da kolpatzeko. Hau da, klaro, hau alde batera egiteko, bale. Bai. Klak. Osea, egiten dute. Gainera, hoiek bai, ez dutela, hoiek itxuak dira. Eta ez dituzu, osea, harrapatzen baldin bazaituzte akatuta zaude zuzenean, eta listo, osea, ez dago gehiago. Bale, linterna, gauzatxoak hartuko ditut. Zer doka? Es reciente. Y lleva un parche de los Lobo. Parece que no consiguieron salir con la gasolina. Es bueno, ¿no? Como unos infectados se hayan cargado a los cabrones que... Ja, nik ez da, Osea, ez dakit zuek... Ya estarían muertos, Eli. Igual, justo. behin baino gehiagotan... Ya que estamos, pillemos lo que podamos. Edo ni egin dut, behin baino gehiagotan honetaz hitz egin dut jendearekin. Osea, hau, gertatuz gero, zuek nola uste duzue pasako zenutela edo... Osea, ni argi daukat akatuta nagoela. Akatuta nagoela. Ze oso urduria naiz, orduan, urduri jarriko nintzen hemen dagoela, eta, jazta, akatuta. Ja, nik ere, osea, ni argi daukat. Xabi, ni ere. Oso argi daukat. Eta gero, klaro, igual esaten duzu, eskeni, ez dakiz zer egingo nuke. A ber, gauza bat argi dago. Pentsatu dezakezu zer egingo zenukeen, nola egingo... Osea, esan nahi dut, kanpoaldetik ikusita esan dezakezu, nik hau ez nuke horrela egingo nuke, baina gero momentuan horregonda, nik uste
oso ezberdin egingo genituela gauzak edo, osea, ezetz. Osea, ni argi daukat, esan dezaket. Hau ez da inbesterako. Ja. Hemen gehiago daude, Les han disparado. ¿Te suenan? No. Tal vez se los cargara otra persona. Acaban de entrar infectados. Hombre, beste batek izan da, infektatuek, momentuz, ez ditut, hor salto egiten ikusi ditut. Baina armekin ez ditut infektatuak ikusi, egia esan. Ja, osea, total. Ze, claro, esan dezakezu, bizitzeko gogoak, bai. Baina enoiz arte egongo gara horrela. Gure bizitza osoa horrela. Osea, janaria bilatzen... Su gasolina. Bueno, si hace falta más, sabemos dónde hay. Ez dakit. Ni total ados nago. Nik uste hobe dela... Neri akatu. Beitu, ez baldin banaute akatzen, hauek, neri akatu, listo. Eta horrela, janari potetxo bat gehiago daukazu, ze gozada, ari zen linterna ja tontoa jartzen, baina mando berriarekin, ui. Mando berriarekin, ja, ez daukat inon garazorik. Ze PlayStationekoa denez, ui. Este tampoco me suena. Ai, mesedez, zerbaitari nahi zentzuten, Ni hemen eskutatzen naiz, eta jokua pasatzea bakarrik. Eske behin, horrelako logela batean, komunean sartu nintzen eta gertu zitzaidan bat. Vale, ez dago ezer. Pilulak. Vale, gauzatxoak bilatu. Ja, beti, baina zergaitik? Ez dakit. Zure erruaren gatik. Ui. Gainera, beti esaten dut, baina eske benetan da. Bazeuden, sartu baino lehen kotxe pila horre eskutatzeko. Hemendikan, hartu dugu barra hau kolpeak emateko, eta utzi dizkigute balak. Osea, zerbait ator. Ja, esaten dizuet, spoiler moduan. Imaginatu oetik agertzen dela bat. Bai. Toxizitatearen gatik, norbait. Aber ze esaten duen nota honek. Irakurri. Sábado, 29 de marzo. Gauzatxoak datoz, total. El ataque contra el punto de control de Fedra ha funcionado. Es que beti ateratzen zait Fedra ordez. Jakiteko, Feda da Andorrako elektrizitate... Andorrako elektrizitate etxea edo Feda deitzen da. Errerik gabe. Orduan... Bueno, sin más. Matamos al menos a 3 de esos matones y apenas tuvimos heridos. Tras nuestras pérdidas nos vino bien poder contraatacar. Aquella noche votamos a Isaac como nuevo comandante. Fue un encuentro controvertido. Aún hay quien no ve con buenos ojos la precipitada ejecución de esos prisioneros, pero a mí me gusta. Es capaz de tomar decisiones difíciles. Viernes 4 de abril. Joder, no puedo con mi vida. Pero hay un buen motivo. En los últimos días hemos tenido 8 nuevos reclutas y 6 son desertores de Fedra. La directiva de Isaac va a viento en popa. O quizá sean los malditos panfletos. Ahora
la gente nos toma en serio. Al fin ven a los lobos como una opción real. Echaremos a esos fascistas y reconstruiremos el mundo sobre los pilares de Emma y Jason. Vale. Osea, aurkitzen ari ditudan notatxo guztiak dira edo Wolfen, osea, otxoen aurka, edo beraiei buruz. Orduan, bueno, behitu beste kromo bat. Gure kolekzioan entzat. Bale, gauzatxoak, zerbait hartzeko. Ez, hemen beste komun bat dago, norbait. Eta sartu behar naiz. Otxoei argia moztu diete. Ez que, nik uste mendik aurrera zuzenean feda esango dudala, bale? Osea, imaginatu hau Andorran ari dela gertatzen, bueno, ez, horrelakoa ez da. Baina, bueno, ai, zerbaitari nahi zentzuten. Eta hemen dago ate itxi bat. Eske ezin dut, nire bizitzarekin. Ui. ¿Qué coño ha pasado? Ha sido Tommy. ¿Qué? ¿Qué va? Ha sido él seguro. Es de los que mataron a Joel. Buah. Mierda. Tenemos otro más aquí. A ber, eski historia oso ona da, Osa, nire lehendabiziko jokoa esaten duana, gaizki pasatzen dut, ze, azkenean, tentsio hori urduri jartzen hau, baina eski historioa kristona da. Kristona da. Este no lo reconozco. A este no lo reconozco. Osea, bestea Joel akatu zuen. Beste aulkian dagoen tipoa. Hizo que se enfrentaran entre ellos. ¿Cómo? Joel me enseñó a hacerlo. Le preguntas algo a este y no dejas que lo diga. Haces que lo escriba. Después preguntas al otro. Si ambos coinciden, dicen la verdad. Si no, Te los cepillas. sí. Ba, zenbakia daude lurrean. Igual da atearen kodea. Este uno. ¿Un código de puerta? Sí, eso parece. Esto es reciente, Eli. Tiene que estar cerca. Bale, mila esker pasatzeagatik, Xabi. Zaindu eta oso ondo pasa musito handi bat. Mila esker. Vale, a ver. Vamos. Salgamos por aquí. Bai, Noa. Alcancemos a Tommy. Sí. Ikusten adibidez, oraintxe bertan, ez dut gogoratzen nor zen Tommy. Tommy esan du, ez? Ez naiz gogoratzen. Osea, nik uste berarekin jokuaren hasieran joan izan ginela. Ostras, a ber, lau. Bat, biru, lau, bost... ez dut aldatzen. Hemen ez dago zer, ez? Ze lehendabiziko jokuan gehien goetan ez nuen lurrera begiratzen, eta gero gauzatxoak zeuden hartzeko. Vale, Sé que bueno. Tommy tenía un pasado, pero... Joder. Lo sé. ¿Estás bien? Muy chungo. Edo No Joelen quiero que naia. pienses mal de Tommy. Eli,
si tuviera atados a los asesinos de mi hermana, haría algo peor. Ya ves. Hori da. Tomi da Joelen anaia, orain gogoratu dut. Bai. Ta, bueno, ba, normal, ez? Joelakatu zuten, eta, a ber, nota, noten artean egongo da, ez? Todo lobos... Códigos de puertas hemen apuntatu dugu, edo... Nik uste mapan, apuntatu dudala. Orain. Ez esan gogoratu behar dudala zenbakia, mesedez. Apuntatu du, ez? Ai, ama. Diario, igual nere... Kaixo, Lomi! Zer moduz, Lomi? Zer moduz zaude? A ber, flipatzen nagoela. Mesedez, apuntatu dudala, Reloj de Joel, colgante, disculpa. Nota para Papá Noel. A ber, ez esan gogoratu behar dudala. Zazpi... Barkatu, zerbait daukat esateko. A ber, mesedez. Besteraz, itzuli beharko naiz, Reventada, egon nahi dut etxean urte bat atera gabe. Seguro. No puk mes. Seguro. Eta asteburuan parrandan berriro ikusiko duzu. Ikusiko duzu. A ber, mesedez. Mapa atera du, baina... Vale, mila esker, zital. Ondo dutxatu zara, ez? Vale, a ber. Ez que, hemen ez dugu jarri. Ke ba, ezabatuta dago. Ostras, ba, notizia txar bat daukat. Bueltatu behar naizela. Ez que bakarrik niri gertatu zait. Jo, baina ez que ez diten bora asko eman irakurtzeko. Edo tontuna naiz. A ber, potxo, baina total. Ja, ba, ezin nahi sartu berriro, Ez dituzten, A ber, nonbait egon behar da, A ber, itxoin, gauza bat frogatuko dut. A ber, baina ez baldin bat dituzten... A ber, gauza bat frogatuko dut. Emango diot, eta igual esaten diot, ipak, gogoratzen duzu nolakoa zen, edo... A ber. Ez que, karo, hori ez dut frogatu. Zuzenean dakitela, ikusten. Zerbait, ez dut gaizki egin. Listo. Y esto... ya... Ez que zen oso ongi, ikusten, ikusi dut 7-0, baina beste zenbakiak ez. ¿A dónde nos lleva? Zaldira, igo. Horregatik ez zegoen apuntatuta ez ezer. Busquemos refugio para montar un campamento. Mejor en una zona elevada para tener buena visión. Buena idea. Vale. Busquemos un edificio. Sin infectados, si es posible. Ni lobos. Lobos. Lo que digas. Aún tengo de esas cosas con almendra, si quieres. Creo que no. Debes comer algo. Por Dios. ¿Qué?
He sonado igual que mi madre. Estaré bien. Bale, altuan, bilatu behar dugu. Osea, zerbait ikusten baduzu, Osea, nik imaginatzen dut momentu hemendik hainen bar naizela besterik gabe. Ze... ez dago ezer berezirik hartzeko, ez? Edo hori ematen du. ¡Ay! ¡Coño, ese susto! ¡A por la otra! ¡No la perdáis! ¡Id! Ai, zaldia. Ez mesedez zaldia, ez? Nahi bat bazu akatu Tina edo... Ostia, ze susto benetan. Uf, a ver. Mesedez. What? Norbait, hartu duzu sustoa zuk ere? Creí que nunca volvería a verte. Vale, musitan de bat. Arkakuso, mila esker. ¿Cómo nos encontraste? Pregunté por un tipo con una cicatriz en la cara. Qué gracia. Osea, bakarra izan nahi susto hartu duena. Benetan. ¿Cuántos hay contigo? ¿Ah? ¿Solo sois dos? No puedes parar esto. ¡Jordan! Ve a buscar a su acompañante. ¿Qué es esto? ¿Recuerdas a ese que matamos en Jackson? Sí. Arkakuso ere beldurtu da eta badoa. Esta estaba allí. Ba, nik ez nuen espero hori. Vienen a por nosotros. Por eso Nick se pilló ese cabreo. Hay que llevársela a Isaac y decirle exactamente lo que pasa. Sí, bueno, he hablado por radio con él. Hay nuevas órdenes. Matar a los intrusos. Un momento, eso no tiene sentido. Es una orden, tío. No, hablemos con ella, averigüemos lo que sabe. No me importa lo que sepa. Ya viste lo que hizo antes. No tienes ni idea de con cuánta gente podría estar. Podría ser una No me emboscada. importa Gutxigatik cuántos ez naiz sean. Los lurrera hori. mataremos a todos. Podrías pensar por ti mismo, aunque solo sea Jordan, por un quítate segundo. de en medio. Joder. Joder. No debisteis venir. Vale. Azkar. ¡Se acabó, cabrón! Ostras. ¿Estás bien? Creo que sí. Eli. Vámonos. Habrán oído los disparos. Mira, está con ellos. Venga. Mira eso luego. ¿Había una emisora en el mapa? ¿Yo qué cojones sé? Venga. Joder, Eli. Vale, a ver. Da un rodeo. Bai, osea, pasada bat da. Los tengo con ellos. Flanquea. Uy. Ostras, total, Juan Zait, Blanquea por ahí. Vale, ez daude gauzak hartzeko, eske ez daukat munizio asko, ¿Cuántos tíos has visto? Demasiados. Tenemos que largarnos de
Bai, alde egingo dugula, baina itxoin. Igual badago zerbait hartzeko, ez? Eske, buah. Eske ez daukate zer, cambiar de arma. Ba, igual hobeto honekin, Beitu. Bi. Honek ez dauka zer. Ostia, benetan, eske kriston sustoak hartzen ditut joku honekin. Ez baldin badira infektatuak hor bapatean agertzen direla, hauetakoak dira. Osa, eske benetan. A ber. Honek zerbait dauka? Venga, bai. Beste bat. Eta honek ez dauka zer. Ega zerbait dagoen hartzeko. ¡Pero por aquí! ¡Adelante! ¡Despejad las aulas! ¡Adelante! ¡Junto a la mesa! ¡Mierda! ¡Adelante! Bueno, hor gelditzen baldin bada, ondo. Ea zerbait, bai, zerbait ¡Kevin! ¡Que no se mueva! ¿Entendido? ¡De ahí no sale! ¡Por ahí! ¡Caca! Cómete eso. ¡Venga, carga! Hau ez dakit. Cambiar de arma. Hori esan behar nuen. Uste dut hemen dagoela bat, Ostia! Hil da. Hil duela. No. A ver. Bai. Ostia. Txoin. Hau. Sendatu behar naizela. Vale. Ez dakit gehiago dauden, baina balak behar ditut. Eta ustez bai gehiago daudela, ze musika... Tentsiozko musika dago, esan nahi nuen. Ez que ezin dut ez da hitz egin. A ber. Ez dut oso urrun joan nahi. Ba... gauzatxoak bilatzeko. Hemen ez egoen ezer, horrela berezirik hartzeko. Beteta... Ba, igual koktel bat egiten dugu.
bagoaz, Quiero a todo el mundo aquí ya. ¿De dónde venían esos tiros? No sé. Registrad el patio. A la cafetería. Yo cubro esto. Vale. Vale. Nora joan dira, zeuden bat handik ez, bestea hau hemen gelditu dena, behitu, beste aldean beste bat dago. Orain suposatzen da belarratik sartzen dela. Más. No lo sé. Dispersaos. Ui. Nahiko ongi ari dut egiten, Estaino ez dagoelako, bestenaz badakit pozik egongo zela. Pasaren egunean esan zean ja dominatuta nuela sigiloarena. Parece que tenemos compañía. Voy a ver qué pasa. Uy, claro, ¿Va todo bien? Aquí no hay nada. dago txakur bat? Ez dut bestea ikusten, Zer dago, bestea demorasoan barruan? Ja, gero konturatu naiz, bai. Vale, gurutzatuko du. A ver, falta da bat. Vale. Hor zaude, potxolo.
Joder, son un montón. Te lo dije. Hemendikan ez dago ezer, behitu. Eta maia, ez? Ah, ez, begira. Au. Bale. Zer norbait? Ez naute ikusi, Beteta... Botilla... Alkohola... Botilla... Mendikan ez dago zerrez, itxita. Eta beste aldetikan etorri naiz. Bai. Utzi, jokuak berak usten dizu hor botillak, armak eta, balak eta horrela badezpada erabiltzeko, baina super ondo azkenean. Eske batzutan naiz da saiatzen zaren ongi egiten, batzutan ez da ongi ateratzen, hori alaxe da. Orduan... Hortikan etorri gara, eta nire lagunak goitik junda. Hemen ezago zerrez. Ez. Bueno, ni ez naiz pro, lehendabiziko egunean, pasaren egunean... Eske nik uste urduriago jartzen naizela zombiekin hauekin baino, Hori ere alaxe da. Esan nahi dut. Infektatuekin, kutsatuekin denean, nik uste soinuaren gatik eta horrela, oso urduri jartzen naizela. Ai. Itxoen, igual alde honetan ere badago zerbait hartzeko. A ber, arma. Ostras, eta orain zaldirik gabe? Mira por aquí. Hemendikan gehiago etorriko dira, Bai, imaginatzen. Guztiak horrela akatzea, sigilon eta bapatean, irristatzea eta ala pikutara dena. ¿Qué tenemos? ¿Novedades? ¿Cómo? Hola. Y la patrulla de... ¡Joder! ¡Vosotros! ¡El intruso está suelto! ¿Qué? ¿Has visto algo? ¡Ay, ikusten nautela! Creo que he visto movimiento. Joder, creo que he visto movimiento. ¡Hay intrusos sueltos! ¡Vamos! ¡Joder! ¡Katy! Zer ari da gertatzen? Barkatu, ze txarra. Vale. A ver. ¿Crees que ya están todos? Mejor no saberlo. Mesedez, Atenea. Burua. Erne. Bai, baina eske oso nahi izan da, ze ezin nintzen mugitu. Erortzen nintzen eta ezin nintzen mugitu.
Eta, klaro, ez nuena hasieran hurbiltzen ari ziren bi, eta esan dut, bueno, batakatu eta bestea behitu, tita, osea, naizta kolpea jaso, baina ez nekien hiru zirela. Claro, horretaz ez naiz konturatu. Orduan, ba, bueno, ya está. Ka, behitu hemen. Vale, sendatu. Badauzkat pilulak hobekuntzak egin alizateko. Hori mailan egiten zen, ere? Ez naiz oroitzen. Ustez mailan egiten zela ere, ez? Armekin batera. Baina eske pasaren egunean, ari nintzen armen hobekuntzekin, eta nik ustez zitzedala ateratzen. Ba, adibidez, bizitza handiagoa dukitzeko, urrunago entzunalizateko. Hale, hemendikan ezin gara jaitsi? Uste duzu ez? Txoin, ba, begiratuko dugu ze dauzkate 150 piko, Zer egin du Lomi? Ostras! Superatea tesita mil esker, Lomi! Benetan, Xabi, Lomi, mila esker! Arpidetzaren gatik. Ai, kriston ilusio egiten dit, eskerrik asko norbait abisatzagatik, ze, karo, mugikorra daukat irekita, urduri jarri nauzu, Lomi, urduri jarri nauzu. Daukat mugikorra irekita, notifikazioak irakurri alizateko, ze ounez desaktibatuta daukadanez, baina, klaro, oso kontzentratuta nagoenez ez dut irakurri. Mila esker, Lomi. Bihotzez. Badakizu. Vale. Hemen iluntasuna gaizki. Ez ez gustatzen. Bala. Badakizu zer egingo dudan? Koktel molotov prestatu. Eski lehenengo jokoan bai, baina ez dut ikusten. A ber, restaurar una cantidad moderada de salud, mantener R2, ez, hori da. Aprender, ostia, orain ikusi dut, norbait. A ber, lagundu, zer ematen diot, daukat, salud aumentada, aumentatu salud máxima un 25%. Botikines más rápidos, hau da, azkarrago sendatzeko. Osea, egiten duen mugimendua azkarrago egiteko. Velocidad de movimiento en el modo escucha, te mueves más rápido en el modo escucha, mantener R1 para sentir enemigos cercanos a través de las paredes. Fabricar mejores cuerpo a cuerpo. Hori ere badaukat. Baina momentuz ez dut erabili. Zerri ematen diot? Osea, zer erabiliko zenukete? Zuen ustez? Zer erabiliko dut? Osea, egia da eskutxarena askotan erabiltzen dena. Baina adibidez, igual orain hasieran gaudela, aber zemat da, 60 eta hau 50. Bueno, dauzkat biak, Osea, nik uste bizitza gehiago dukitzea beti ongi etortzen dela. Eta orain, dauzkat 85. Zergaitik ez dituzten gehiago? Laugarrena zein da, ez dituzten, aguante.
Un daño que habría sido letal te dejará con tu salud baja y tendrás la oportunidad de escapar. Lehendabiziko hirurak, a ver, daukat, hau egina daukat, botiquines más rápidos. Ah, claro. Vale, velocidad de movimiento del modo escucha 2. Egin dezaket, ematen diot. Kara, horrekoak hartuta daude jada, Osea, orain agertzen zaidan bakarra hau da. Hau da, edo, edo, hau. Fabricar mejores cuerpo a cuerpo. Osea, oraintxe bertan, daukat, eman alizateko 100% de velocidad en modo escucha eta fabricar mejores cuerpo a cuerpo. Biak hartu ditza, 85, zenbat eta hogei, bai. Claro, maila igotzen doaz, osea, ez da lehendabiziko jokuan bezala. Eta, hau. Karo, eske gure izeak adibidez, momentuz, oraindikan ez ditut aurkitu. Beitu, ja desblokeatu zait aguante, baina ja ez dauzkat pilulak. Ez ezkit, osea, ez dauzkat gehiago. Farmazioa daukazu soinean. Aguante, Chile! Bueno, momentuz horrela, ondo, ez? 60 gehiagorekin emango diot aguante, zen ikuste oso garrantzitsua dela, esan dudanaren gatik. Agertzen zaizkizunean los txaskeadores direla hoiek egiten dutenak, hoiek, ezin dutenak ikusi, baina bai entzun, harrapatzen nautenean, zuzenean akatzen naute. Orduan ikusten nahiko interesgarria izan daitekela, hori edukitzea, zen ikuste horrekin ez nautela zuzenean akatuko. Osea, bai bizitza murriztuko didatela, iakatu arte, baina ez naute akatuko. A partir de ahora mataremos a todos los intrusos. Enviaré más unidades a localizar a la otra mujer. Vuelve a la base antes de que acabe el día y trae todos los suministros que haya. Vale, la otra mujer da nerekin dagoen neska, Osea, lehen esan dute. Beitu pilula gehiago. 6 eta 7 eta zenbat neuzkan 25. Ez daukat. Ez daukat. 38. 38. Bueno, ez dago gaizki. Igual gauzatxo gehiago daude, Karo, osea, hau da ez dudala amaitu, Baizik eta gehiago agertuko zaizkigularen bertan. ¿Qué es esto? Probemos. Nik ere hartzen ditut 60 pirula diskotekara joan aurretik. Zuk ez dut sinisten. Eta gutxigo 60 hartzea. Momentu batura behar dut, Esan dudana. Gehiago torriko zirela. Venga, hay que alejarse de este colegio. Ya. Tiene que haber alguna forma de llegar a la calle. Karo, beste gauza bat ez zaidan hau gustatzen edo, igual momentuz ez dudana, eske ez dute hainbeste jolastu, honetara. Da, lehendabiziko jokuan horitzen baldin bazarete, ibiltzen ari ginenean, botoi bat sakatuz, ibiltzen ari nintzenean korrika egin nezaken, baina eske honetan uste dut ezetz. A ber, opciones.
Ibuprofenoa, kajea lasaitzeko izango da, kaixo estainu, bai, igual, bai. Ez galdu duzu nire super ultra, esan dut gainera, estainu pozik egongo zan. Osa, badakit. Badakit, eske badakigu. A ber, kontroles. Ba ez. Ba ez. Ez que nik uste hasieran agertzen dela, Justo irekitzen dudanean. Vale, mendik salto egiteko zer? Ez daukagu ezer? Botatzen baldin manaiz, akatuta nago. Ya está. Ah, Vamos. vale, esan dut, bueno, frogatuko dut. Vale, vale. Ba, musika, ja hasi da musika, Eta linterna ja ez digurra be... Bai, sigilon akatu ditut guztiak. Ba, ez dakizen bat ziren. 6 edo. Badira ere 60 hartu ezkero egal egiten ikasten duzu. Bai, 60. Beitu PlayStation. Ostia, hau da 3. PlayStation 3, ez da hori. Edo nire horrelakoa zen. PlayStation 3. Hala, ber, zerbait hartzeko hemendik. Bala batzuk, venga, estatu batuetan gaudela. Nork ez dauka balak bere sukaldean. Estatu batuetan. Ikusten? Panekien. Uraizak! Bale. Lendabizikoak, aurkitu ditudan lendabizikoak. Txalo. Bale, komuna, Eta erdi itxita eskalea da. Bale. Vale, hori da armaren cuerpo a corporena hobetzeko. Eta claro, logelan ere balak. Osea, hau ez da joku... Osea, ez da ezer berezia edo pilulak. Zuek, zuen etxeetan non gordetzen dituzue pilulak? Horrela, galdera random bezala. Kuriositatea daukadala. Sukaldean ere, ez, barkatu, komunean? Vale, mira esto. Zenik ez. Es una de ellos. Pues que le den. Lee la carta. Jordan, Isaac nos ha mandado un par de semanas a la emisora de televisión. Hay scars por la zona. Es por si me echas de menos, Lia. La emisora. ¿Crees que seguirá ahí? Habrá que averiguarlo, ¿no? Baina nor da Lia, bere ama? Vale. Está junto a esos edificios altos. Por ahí. Vale. Vamos a por Lia. Ze, claro, Joelen alaba akatu zuten lehendabiziko joku amenetako... Ez dakit, pixkat galduta nago, eske esan nuena, hasi nuen ez da utzi nuenez, ba orain komediak, bale. Hor ez dago ilargi.
Gaur ez dakau gure ilargi maitia raida egiteko. Sarrena armairu baten, bale, normalagoa iruditzen zait. Baina komunean ni adibidez... Por cierto, gracias por ayudarme. ¿Cómo no? Hori, ez nuen, osea, ez ditugu inoiz gorde komunean. Esos son los lobos. Osea, komunean izan ditzazke, osea, jo que Pues sé. sí. ¿Creías que iba a haber Igual tantísimos? kremaren bat, edo igual ¿Cómo komunean dijo que bai, era posible? baina ¿Cambia eso algo para ti? pilulak eta... Ni adibidez daukat kutxa batean, daukat Apunta a las patrullas. Había txikitxo un montón bat... intentando hacerme salir. ¿Cuántos? Vi a 2. Pero creo que había más. Y en cuanto vean que hemos salido de la escuela, Y matado a sus putos amigos. saldrán en bloque a buscarnos. A ber, ari naiz pixka bat dena kuskuseatzen, No me creo que atacasen tal cual. No son como nosotros. ¿Y si hubiéramos sido refugiados? ¿Y si hubiéramos, no sé, tenido información? Les trae todo sin cuidado. Ze, adibidez, honetan, bigarrenean bai konturatu naizela, joder, mapa. Nahi dudala. Hemendikan irekiko dut. Ez didala usten orain, a ber. Non dago? Hemen. Lehendabizikoan sartzen ginen, non gaude? Karo, ez gaude ja Seattleen, ez? Osea, bai, bagaude, zehor jartzen du Seattle dela, baina, vale, East One hortikan sartu gara. Beheko justo eskuinaldean agertzen dena. Wolfgate, titititi, baina ez da... Zuek ikusten duzu, non nagoen? Ze, beste mapan agertzen zen gezitxo bat nire lokalizazioarekin, baina hemen ez da agertzen. Bale, badenak uskuseatu beharko dugu. Horrela pixka bat azkar. Sartu nahiteke? Vale. Besterik gabe kuriositatea neukan. Aize susto. Eman digu susto bat, lehen. Benetan. Osea, ze pena kamaraz edukitzea, eske egon naiz. Dana botatzeko, Sangre fresca. Estoy lista. Oren galtxerdiak txotxof. Ja, eta ze nazkagarria den hori, ez? Edo ni gorrotatzen nuen pila bat. Armarekin oso motela naiz, Zerbait entzuten ari naiz,
Kontxo, ahazten dudala botoia, zein den? ¿Le has dado? Sí, Bai, bai, eman diot. Oh, el corazón me va a 1000. y a mí. Vale, igual egiten dudana da... Zergaitik jartzen dit ez dauzkadala gura izerik, bi hartu ditut. Zergaitikan jartzen... ez. Ez du hori jartzen. Osea, 3 laurden... Falta zait bat. Bat 2 lau, bat 2 3. Venga, pilula gehiago. Ba, hemen antza denez, guztiek, ez dakit, komunean uzten dituzte, pilulak edo... Ba, benetan ez, nire etxean ez. Ez da, amaren etxean ez da. A ber, zer jartzen du hemen. Chevy. Me han mordido. Tina ha muerto. Llevamos un tiempo emborrachándonos de patrulla. Era una mierda de puesto, sin infectados ni scars, lejos de todo. Su hermano hace licor casero, así que bebíamos y hablábamos durante varios meses. Andábamos por el supermercado cuando esos corredores nos sorprendieron. Quiero que su hermano sepa que lo siento. Intenté salvarla. Decidle a mi madre que la quiero. Chevy. Ba, Chevy... Onaino heldu da zure historia. Zure falta sumatuko dugu. Ondo izan. Amen. A ber. Mapa ez dena ikusten? Orain. Kargatzen ari zen. Vale. Hau da lehengo etxea, ez? Edo ez, barkatu. Ez que etxe guztiak antzekoak dira. Brown! Ez dakit entzun duzuen, baina saiatu da sofaren gainean igotzen eta erori da. Sin más. Eta kriston sustoa eman dut. A ber. Vale. Venga, ea aiztur, guraize gehiago aurkitzen ditugun. Nola esaten duzu, aizturrak edo guraizeak? Ia esan? Ni depende eguna. A ber. Txikitan, nik uste askotan erabiltzen genuela aizturrak. Eta urteekin hasi ginela erabiltzen guraizeak. Ez dakit. Edo aldrebes. Izan daiteke, ez dakit. A ber, gora. Artaziak, klaro. Ez que, artaziak ere, baina, klaro, ez que... Zonaldearen arabera izango da ere. Imaginatzen dut. Ui, zergatikan zegoen denborasoan alde horretara begira. Hau da esaten nuena, ezin dut azkarrago joan. Osa, nire atzetik etortzen baldin badira, akatuta gaude. Hay algo que no entiendo. ¿Por qué nos mataron a ti y a Tommy cuando pudieron? No lo sé. Parece imprudente. Quizás son tontos. Quizá... A ber, gurekin hitz egin nahi duela. ¿Qué? Puede que no fuerais lo que estaban buscando. Os dejaron en paz. Pero nos pegaron una paliza. El tal Jordan se puso las botas. Sí, pero ¿por qué crees que no acabaron el trabajo? No importa. La cagaron. Pues sí. Mira esto.
Seattle cambió un gobierno de mierda por otro igual. ¿Cuántos años tendrá esto? Unos cuantos. Será de después de que todo se fuera a la mierda con el ejército. La gente debió de pasar mucho miedo. Primero el brote, luego Fedra y los lobos. Todas las instrucciones de los soldados lobos deben seguirse. Se ejecutará a quienes colaboren con Fedra. Se necesita permiso para salir de la zona asignada. El toque de queda seguirá vigente hasta nuevo aviso. Vale. ¿Cómo se llamaba la chica de la nota? ¿La de la Lee. emisora? Lía. Lía. Vaya. ¿Era la de... ¿Era la de la trenza? No. Lo único que recuerdo de ella es cómo lloraba cuando rajé a ese sádico hijo de puta. ¿Qué quieres hacer con ella? O sea, con Lía. Averiguar lo que sabe. Averiguar dónde están los demás y ya veremos. ¿Le preguntarás por qué lo hicieron? Sí. Ah, vale. Lía da... Algo de esto orain te kokatu recuerda naiz. algo que Joel dijera de su Joel akatu Nada nuevo. zutenen artean ¿Crees que zegoen... es posible zegoen que hor hiciera tipa cosas bat, que tú no sabes? eta bera Lía Claro. zen. No se le daba bien abrirse a los demás. Me pregunto qué sacará Tommy de todo esto. Seguro que él sabría más de toda la gente molesta con Joel. Vale, bera. Beteta... Bueno, nahiago dut dana beteta edukitzea eta eramatea. Baina egia da, agertzen ari zaidala paper eta alkohol asko. Baina balak, a ber, adibidez, justo zen horretan, baten bat agertu behar baldin bada, ba bai agertzen zaizu, baina bestenaz oso arraroa da balak aurkitzea. Hemendikan ez dago, ezer. Ari naiz dena kuskusatzen badazpada. Deskargatu dut, Lomi, deskargatu dut. Zein da arazoa, deskargatu dudala portatilean, nire portatil marabillosoan, ez ordenagailu proan, ba, horrela nahi dudanean edo jolasteko ere. Eta gauza da, ba ez daukadala sagurik. Eta jarri nuen mandoa, badakit ez dela berdina, baina ez du ¿Qué harás con eso? detektatzen. ¿Has probado a quitarle el tope? Ezin dut. Orain. Ez dut Ahora sagurik, tienes ez. Vuelvo enseguida. Haré guardia. Vale, sukaldean balak egongo dira? Venga, balak. A ber. Irakurriko dugu. Beef.
Nos robaron ayer por la noche, fue Jimmy. Espero que actuase solo. Si tenéis algún problema, decídmelo. Tu hijo y tú me importáis mucho. Ahora más que nunca tenemos que cuidarnos unos a otros. Ya hay suficientes criminales gobernando esta ciudad. Ba, hori eske horrela besterik gabe jolasten super gaizki, osea, ez nago batere eroso. Ze portatilak, osea, badauka sagua, ulertzeko. Portatila badauka sagua, baina badakizu erdigunean etortzen den sagua. Ordun, nik eskua jartzen baldin baditut jolasteko, bueno, asteko sagu hori ez dela oso erosoa. Eta jarraitzeko jartzen baldin banaiz justo eskuak hor mugitu alizateko eta horrela basagua aukitzen dudala eta joaten naizela pikutara. Basically, hori da arazoa. ¿Qué es esto? Ostras! ¿Es una bomba? Bai, bomba bat. Está bien hecha. Las minas trampa explotan... Vale. Portatila dokan sagu taktira jolasten baduzu erreberentzia egiten dizut. Bai, horregatik. Sartu nintzen pasaren egunean frogatzera. Eta, claro, mugitzeko orduan, bale, tita, baina, claro, igual, justo tiro egin, eskua jarri, eta mugitu, eta ezinezkoa zen. Osea, ezin nuen, ezinezkoa zen. Ez, hartu ditut armen nobekuntzak egin alizateko piezak edo. ¿Valió la pena? Sí. Buen botín. Vale, eta nondik handa? ¿Cómo pasamos por aquí? Por aquí. Por aquí non dago? Ze beste aldetikan izango da? Kaixo, estainu, berriro. Ok, barkatu, katxarroa gerturatu baiara, ez? Bai, klaro, hori pentsatu dut, ze, klaro, hemendikan itxita dago, ez? Ez que, egin dit graziaz esan due por aquí, eta joan da beste alderuntz. Orduan ja, gelditu naiz en plan... vale. Ados. Bai, por cierto, hori... ze egiten dut... Beisboleko zera honetan edo itxaroten dut... ea beste... nola da izena? Jo, ez aidala gertzen horrein. Osea, ez nahi zorritzen horrein. Aún se ven los edificios. ¿Cómo lo hacemos? Metalesko di batetan agian hobeto, bai horregatik, igual itxaroten dut. Aizu laguntzen aldizu zure lagunak pixka bat, ez oze. Ja, a ber, egia da tiroekin bai laguntzen duela, osa nabaritzen da bakarrik joaten zarenean edo berarekin egotea. Nahiko txo gainera. Baina ez du asko laguntzen. Bestelako gauzeetan ez du laguntzen. Baina, bueno. Ai, majos, kriston arazoa daukadala. Osea, gaur abisatu gaituzte. Eta nagoia, osea, gelditu naiz, super ondo neukan eguna, eta gelditu naiz en plan, agobiatuta ja. Ze, dakizuenez, orain ez daukat untxi bakarra, bi dauzkat.
justo gaur idatzi gaitu pisuaren jabea. Lobos. Non daude? ¿Intoxicado la comida? ¿Por qué crees que empecé a pescar? Me está entrando hambre. Hor goian daude, osea, bestaldean. ¿Qué coño bestaldean? Hor sartutak. Tiene que estar por esta zona. ¿Seguro que no es una Scar? Iba a caballo. No es una Scar. Entonces probablemente la maten. Vale. Gauza da, a ber, momentu bat, pentsatu behar dudala eta ezin dudala bestenaz. Gauza da, etorri behar, a ber, daude balkoietan, dira zurazko balkoia da txikitxoa, bale? Eta daude, hor pinturak entzeko, lixatzeko eta berriz pintura mateko. Eta ari dituzte egiten. Eta esan digu, bihar goizean etorri aldiren. Zer gertatzen da? Orain bi untxi daudela. Ezin ditugu animaliak eduki. Goizean, jeitsi behar naizela, lehendabizi, kaiola batekin, eta kotxean sartu, inork ikusi gabe, eta gero bigarrenarekin. Zer gertatzen da, txikitxoarekin ez daukadala inongo arazorik zazkenean ez du ez da pisatzen, oso txikia da, eta kaiola ere nahiko txikia da, ez da asko ikusten. Jarriko nioke zerbait gainean, baina hala ere erraza dela eramateko. Baina Brownie handikote bata, bere kaiola 4 aldiz bestearen kaiola da, eta ezin dudala pisua hartu. Bale, Brownie ez dauzka 4 kilo, baina kilo eta gutxi bai. Gehi kaiola. Eta ezer ikusi gabe, bueno, en fin. Eta gero ezagutzen dudala, igual esaten dizu, goizeko 9:00 joango gara, imaginatu. Eta beti pixkat lehenago etortzen da. Orduan, ni badakit nolakoa naizen eta egongo nahi, karo, ezin dudana da ez da ere denborari justo apuratu. Ze bestenaz, mesedez. Aurren kotxe batean sartu, eta eduki ez dauzkat aurrik. Baina, klaro, nire bikoteak, sartzen ditugu dutxan, kortina jartzen dugu eta listo, eta ni, baina txikitxoa ez da arazoa, eskutatzeko. Baina eske Brown, denbora asko pasatzen denean, kaiolaren barruan itxita, kolpeak ematen ditu, klin, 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 irekitzeko, bakaka duelako, ateratzeko, eta bar. Imaginatu, dutxaren atzekaldean sartzen dudala, eta klaro, hartzen ditu, daukagu egongela sukaldearekin eta logela bakarra. Balkoia da egongela eta logela. Orduan, oso murriztuta daukat lekua eskutatzeko. Eta gainera zer esan behar diot. Hori, soinuri, imaginatu bapateak tipoa esaten duela. Komunera jo naiteke? Tani bai. Noski. Eta Brownie dagoela. Klan, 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 klan. A ber. Sin más. Sin más. Payasa naizela. Eta gainera, bigarren untxearena ez zen ere ideia izan. Eske, ez zen ere gauza izan, hori da okerrena. Nire deiten ninduten, badago hemen bat, txikitxoa, oso polita, eta ni, baina handitzen da. Baina eske, ez da Brown bezala, irakasteko, ez dakizer, vale. Eta... Ai.
Sí, osea, sí, sigiloari nintzelako irakurtzen, eta esan dut, sí, emperatriz. A ber, honek rifle bat dauka, eta ez dauzkabalik. Ez du inor sinisten hori. Bueno, sin más, a ber. Ja, ez dira hemen bizitzen norbait, eske gainera bakarrik gaude. Claro, ni pentsatuta neukan, a ber, ze goizean idatzi digu eta esan digu, ongi etortzen zaizue bihar etortzea, eta esan diot, nire bikotere, a ber, ba, depende ze ordua, ze, klaro, beran lanean dago. Ni bakarrik nago. Tijera, zer moduz? Zer moduz, doble mauler? Orduan, esan diot, a ber, itxaron, ze igual, arratsaldea maldin badat, hitz egin dezakegu animali dendariarekin, ze normalean, oporretara joten garenean, gelditzen da Brownirekin, ba, igual ratotxo batzuk berarekin egoteko, ulertzen, eta arratsaldean hartu. Eta batean idazten dio berriro, eta esaten dio, baietzuiar etortzen dela, goizean. Eta ni, goizean ze ordutan. Eta gainera esaten dit, ba ez dakit. Nola ez dakizula? Ostia, eta gauzak egiteko baldin badauzkaz, zer? Bai, hori, doble mauler, pentsatu. Entrenatzetik, ze gustora? Tijeraz egin behar dugu. A ber, gauza da, deitu nautela, gaur, horrela, sin más, pipa, abisatu gabe, bihar goizean, pisuaren jabea, etortzen dela, balkoiak gauza batzuk egitera, eta ezin ditut animaliak eduki, ordun, karo, imaginatu, bi untxi. Trikusabiren magian orain iristen da. A ber, eta eskenean amaituko dut osa, hemen barruan bi daude, eta kanpoan beste bat, eta nola akatzen ditut. Bat. Nire elbidea emango dizut eta zeur bidez bidali. Ba, a ber, hori esan dudana, badakit azkenean amaituko dudala. Azkar, kotxera geisten, baina eske, ostras, ez, benetan, osea, barreskari naiz, baina agobiatu nau pila bat. Eske gainera, esango bazenu, ba, beira, tipa nahiko jatorra da, edo gainera dator tipa bere semearekin. Ze semea da balkoia konponduko duena edo berriztatuko duena. Bale? Eta hori, jatorra izango balitz, oraindikan. Baina eske ez da kasua. Eske ez da hori kasua. Ui, hemendikan etortzen dela bat. ¡En la tienda! ¡Pedazo de mierda! ¡Justo aquí! ¡Colin! ¡Avanza!
Vamos, dispersaos. Vale, momentu bat. La lié parda antes. Olvídalo. Joder. Ez, hombre, untxi usaia ez, oso garbiak dira. Norbait. Baina... Beitu, orain dela urte bat etorri zen etxea begiratzera, ze legez urtero pasa behar dira etxera begiratzera, bale? Eta etorri ziren etxera begiratzera, ta hasieran nola... Ai. Bueno, ba etorri zen, sin más, horrela urrunetik dana begiratzen, eta hasi zen ateen atzekaldetikan begira. Eta, klaro, gelditu ginen supermoska, ze badago garbiketa gauzak egiten duen tipa bat, bale? Eta nik uste tipak entzun nindula edo untxiarekin izketan edo, eta esan ziola zerbait. Ba, tipa ateen atzekaldetikan begiratzen, tani bai, osea, sin más. ¿Queda alguno? Creo que no. Bien. Mierda. Mierda zer. ¿Reconoces a alguno? Ah, ¿Qué va? ze susto. Batean esan du mierda. Uf, esta cuarentena es enorme. Es gigantesca. ¿Los lobos la habrán ocupado por completo? Espero que no. Vale, begiratuko dute zerbait utzi dudan. Sin más, ba hori, ba agobiatu naizela eta listo, ez dagoela gehiago. Osea, eta badakit bihar, bueno, eske ez daukat inon aukerarik, egitea bai edo bai, ze bestena zer egingo diot. Kaixo, ongi etorri, beitu, hau brownie da eta hau musu da. Espero dut gustokoak izatea. Barkatu? Osea... Orduan, ba, bueno. Baina ja agobiatu naiz. Agobiatuta nago. Ze gainera hori, eske ondo egongo banitz eta normala izango balitz guztia, ba, bueno. Baina eski gainera ez da kasua. Jarri alokailuaren kontratua untxien izenean, beraz untxeak jabea dira eta ez dut animalirik etxean edukiko. Claro. Ez que gainera esaten dudana, da, osea, beitu, tipak ze punturaino eta nik uste ez dituela animaliak onartzen, berak ez dituelako gustoko, Ze, badaude enara asko hemen, bale? Egiten dituzte teilatuetan beraien kabiak eta horrela. Eta egon zen kriston ekaitza, eta horietako kabi bat erori zen lurrera. Jo, bartu nuen, bazegoen txikitxo bat. Pio hor demora osoan negarrez. Eta kriston euria. Orduan hartu nuen, eta utzi nuen, justo ondoan zegoen, ez dakit nola esan. Dago, da macetero antzeko... Bueno, horrelako zerbait, bale? Eta esan nuen, bueno, ama jaisten baldin bada beraien bila, ze bakarrik bat zegoen, eta ekaitzaren gatik. Jaisten baldin bada beraren bila, behintzat ondoan egotea, baina hor babestuta, euriaren euritik babestuta. Batean etxera igo, eta entzuten dut tipa, garrasika, baina erotuta. Beitu, hau nahi nuen. Orain bai, hobekuntza. Bale, oiukatzen eta deitu zuen hor duen emakumea, garbiketaren emakumeari, eta zenion, baina etorri korrika poltsa batekin!
A ber, babestutak daude, Doble Mauler. Ez, osea, zegoen nola superaserre munduarekin emakume gaixoari oiukatzen. Ostia, Doble Mauler. Benetan. Eta hori, bapatean ikusten dut ni balkoitik, bale? Ikusten dut garbitzailea, poltsa batekin, eta esaten dio, begira zer dauen hemen, begira nola erori den hau ezaki zer. Ai, eta bestea tipak, ai, baina bizirik dago, berdin zait hartu zuen, eta pum, poltsara. Mesedez. Hori ez da egiten. A ber, zuentzat jaja asko, baina ni, osea, egon nintzen segundu batera arajisteko hiletik hartzeko. Pues igual que salen los desertores. En mi opinión, los desertores son lo... ¿Qué coño importa? Si no Baina non quieren, daude? pues que no estén. Son unos putos traidores. Al menos con los Scars no te asustes. Bah. Como ya he dicho, ¿qué coño importa? Ostia, ez kriston bueltak eman ditut eta ez zeuden? Antzeko estainu. Benetan. Osea, ez dela broma, Eta ze joaten dira biak batera? Dalmata berokia daramala ziur. Animaliekin arazak eukitak horrela debi. De abil. Bai, total. Ba, ez, baina... eske ez dakit. Gainera gestena zen bakoitzean, harrapatzen baldin manau, hasten zait, bizilagunen bizitza kontatzen. Ta, klero, ni gelditzen naiz horrela, eta ez diot asko usten, bale? Ze, klaro, pentsatzen jartzen naiz, eta esaten dut, osea, horrela niri kontatzen baldin badit, bestei nitaz hitz egingo die. Osea, ulertzen zer esan nahi dudan. Orduan, ba, klaro. A ber, kriston buelta ematen dute hauek bi, Ni jarri diet mina bat. Ea estanda egiten duen. Eske egia esan, ez dakit aktibatu dudan, ze ematen zidan irukia hartzeko. Ui, babai. Babai. Aktibatu da. Eta justo dator ona, no? Nola daki hemen gaudela? ¿Quién coño ha hecho eso? Kendu? Nola? Ez, zuri esaten izan animaliak ez dauzkazun bakarra zarelako. A ber.
Pasaden hilabetea, baten batek katu bat zeukan. Osea, miauka entzuten zen, arazorik gabe, eta hemen barruan zen, Osea, nire ondoko pisukidea zen, edo behekoa berdin zait. Baina baten bat katuarekin zegoen. Eta batean, ez da ezer entzuten. Baina eske ez dakizue... eske hemen kriston trama daukagu, nahi baldin baduzue azaltzea. Ze, berak, imaginatu, berak kurrela debil izan daiteke, bale? Baina eske, garbitzaileak da Portugaleko neska, osea, Portugaleko emakume bat, eta adibidez, ikusi dut behin baino gehiagotan, nere blokea egiten du L modu bat, bale? Ni nago justo L-ren punta. Ikusi dut garbitzailea ondoko pisu bat garbitzen, ze nire blokea da bizitzeko, eta ondokoa da aparta hotel modukoa, bale? Ikusi dut, hor, garbitzen balkoia ia erortzekotan ere etxearen barrura begiratzen. Jeitsi nion pertsiana, en plan de señora, te vas a caer. Osa, ulertzen? Hori oeko rol joku bat izan daiteke mia. Osea, eta gero, karo, garbitzailea joaten da tiparen gana, eta dena kontatzen dio. Desagertu da, Barkatu? Nik uste jandutela, Entzuten ari zarete? Aize beldurra, oie, nik hemen utziko dut. Mesedez. Nondik handator? Ostras, horrela, hau egin diot nik. ¿Ves alguno más? Aún no. Coño, ¿ves alguno más? Ez duzu entzuten benetan. ¿Cómo vamos a pillar a Lía a solas? Esta ZC está plagada. Nos vale con hablar con ello. ¿Vas a hacer que hable? Si me obliga. Mesedez. Asko direla, Osea, hori ez da bakarra, Haze beldurra, txo. Bueno, nik hemen utziko dut. Eske zakin non dauden. Hala ere gordeko dut partida, eta ja bi ordu darama. Ez dago inor, ez? Ilargi zuen gaur egin behar. Ui, bai, ja, bederatziak. Ala, zematien da idatzen hauen. Eske dago kriston zutea hor Ezkaba mendian, Iruñaren ondoan dagoena,
Eta dago mundu osoa, bueno, flipatzen, flipatzen. Kriston zutea gainera. Batemate jarriko da orain? Edo ez? Zuek esango didazue. Bestenaz hemen utziko dut. Ta listo. Hemen ari dira Jason Burgisera jolasten. Afaltzen bihar agian. Ja, ni eske hori afaltzera joango naiz ere. Gainera atzo sukarrarekin nengoen. Gaur hobeto, baina daukat nola gorputz osoa minduta. Eta ahotsa daukat hobeto, baina kriston katarroarekin nago. Ja, a ber, bai, kontatuko dizuet. Bueno, bai, a ber zer egiten dudan bihar. A ber zer egiten dudan bihar, baina bueno hori. Ba, mila esker. Pasatu direnei, zuei, arpidetza bidali duzuen hoi, eta hori, urren arte zaindu eta honegin, bale? Ta kontatuko dizuet. Aio, aio!